Apa, bueno, atxoko eguna primeran joan zen, pila bat jende hurbildu zen, igual agian lokalak izan ziren gehiengoa, baina gaur ere topera hasi gara eguna, paella eta tortilla txapelketarekin, orain bagaude tortillak probatzen eta paellak badira zera Balmasedako Kutxeren kofradiakoak, 5 etorri dira, eta bueno, zaila jartzen ari da jendea puntuaketarena. Ondo doa uste dut, bueno, gero arratsaldean izango dugu herri kirolak, izango ditugu, eta animatzen dut jendea bertan parte hartzera. Printzipioz egongo gara bertan apuntatzeko aukera dugu, eta gero parte hartzaren arira, gaur baditugu 83 tortilla eta 51 paella, beraz parte hartza bikaina izan da, gainera eguraldiak laguntzen du, eta ezer, gora 8 maio, ez?